Pilota kirol olimpikoa izan balitz, ziur retegik eta galartzak urrezko domina bat baino gehiago izango zuketela lepotik zintzirik. Garaia hartan oraindik frontoietako hormak zuriak ziren, eta nekez lortzen zen pilotari jarraitzea. Lasai, ez dira Santa Cruz apaiza buru dutela partidua eten duten espontaneoak. Angelusa da, eguerdiko 12etako otoitza. Mentalizatu duten zea, Kasik, guretako gero aldatu zenin atxalden jokatu beharra kasik okerrago bezala iruditzen zion. Gu ohituta ginen honen goizetan jokatzen ez, igande goizetan. Eta, karo, 11etan hasten zen partiduak eta 12etan obligazio bezala zen duen Angelusa errezatzea. Bueno, kalte ondako etzen, ritmoa pixkoa moztu egiten zen baina osatzen dizute, pixka psikologikoa zen ez. Hemen anedota bauken nire laune ladizena ez, aiztin kontatu dizut. Beharako izaten zuen Angelusa kalte kristona egiten ziola ez, apezare bete kontra izaten zuela eta Angelusa errezatzeko momentua sakea bete inek izaten nuela ez. Nahiko gogorra izan zen gaina, oso mintzua baina. Nik urte hartan izan nuen aberi bat belaunean, ondo nintzen 9 hilabete jokatu gabe, eta final hortailatu nintzen 2 partidu jokatuta bakarra ez. Orduan, eskutako minekin eta beste, eta gero aurkakoari beti bezala galartza tokatu zitzen. Aurkako oso gogorra, eta dominatu zibil nintzen partiduan, baina sufrituz, eta ondarreako hori da. Oita bana, berdin egin du ginen, baina anedota bat badagor, nik tanto bat, barkatu atzeneko tantoa nik bole asko nuen, orduan atxiki kendutako urtea zen, eta ladisek eskatu egin zen, eta batzuk esaten duten bezala, espalu eskatu eta distraitu espaliz tantu egin izango zuela ez, baina hola izan zen, 22-21 eta kontatzeko politia baina beraren nahiko txapeldun izan zen egin hortan.